haren haitza zure gainean azalduko. Zureak dira etorriko dira herriak, zure egunsenti biztirara erregeak. Jaso itzazu beriak zeure ingurura eta ikusi, guztiak elkartu eta zugana datoz. Urrutitik datoz zure semeak, besoetan dakartzate zure alabak. Hori ikustean distiratsu jarriko zara, bihotza ziraraz eta zabalurik duzula. Itsasoko aberastasuna zugana etorriko baitira, eta nazioen ondasuna zuri ekarriko dizkizute. Gamelu taldeek estareko zaituzte, Mariango eta Efako drogedarioek, Sabatik datoz guztiak, udea eta intzensua dakartera, eta jaunari gora eta gora diotxotera. Jaunak esana. Eta Jerusalem osoa harekin batera. Orduan apaiz munduak eta nire maixuak dugurik, Mesias non jaiotzeko zen galdetu ziren. Haiek erantzun zioten, Judeako Belenen, honela idatzi baizuen profetak, eta zu, Judako Belen, etzera ez, Judako hirietan txikiena. Zugandik aterako baita buruzagia, nire herri Israelen errege izango dena. Orduan, Herodesek magoi isilkaren eginik izarra noiz agertu zitzaien jakin zuen zehaz. Ondoren, Belenera bidali zituen esanez, zoazte eta jakin arduraz aurraren berri, eta aurkitzean esaidazue ni ere gurtzera joan nadin. Haiek
erregeari entzun ondoren joan egin ziren. Eta bat-batean, sortaldean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaien. Aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte. Izarra ikusi zutenean, bere aldiko poza hartu zuten. Etxean sarturik, aurra ikusi zuten, Maria bere amarekin eta uspezturik gurtu egin zuten. Ondoren, beren kutxak irekita, erregaliak eskegi zizkioten, urrea, intzentsua eta mirra. Gero, Herodesenanak ez itzultzeko albistea metxetan harturik, beste bide batetik itzuli ziren bere lurraldera. Jaunak esana. Jaunaren agerpena da liturgikoki gaurkoan ospatzen den festa. Grekeraz, Epifania deitzen zaio gaurko honi. Hau da, agerpena, zuzen ere, esan nahi du, manifestazioa. Jauna agertu dela. Hain zuzen ere, esan genezake, Jesusen jaiotzaren ondoren, hauxe izango litzatekeela, bigarren festarik importanteena eguberrialdian guretzat. Jaunaren agerpena azaltzen den honetan. Eta batez ere, irudikatu dago, evangelietan agertzen zaizkigun, 3 mago hauengan. Pentsatu dugu, garai hartan magoak izaten ziren zoro astrologikoak, beste erlijio batekoak, batez ere Persia inguruan nagusi zen erlijiokoak, gaur egun Iran izango litzatekeela. Eta Persia hortatik nonbait 3 mago azaldu zirela kontatzen dizkigute ebangelistek. Jesus adoratzera, bertako hartzaileekin batera eta etorri ziren urrutitik. Eta momentu horrek ulertzera ematen du jaunaren agerpena, jaunaren salbazioa, jaunaren mezua agertu dela herri guztien aurrean. Hau da, Israelar askok uste zuten Mesias salbatzailea bakar-bakarra haiek salbatzera etorriko zela. Batzuk are gehiago uste zuten Israel herria beste herrien gainetik jarriko zuela. Halako imperio berri bat sorrarazten bezala. Haiek ezagutu zituzten, bai Persiakoen imperioa, Greziaren imperio helenikoa, Erromatarrena, Egiptokoena, eta Israel beti txikia izan zen, eta batzuk bazuten esperantza hori. Baina jaunaren agerpena, jaunaren salbazioa, jaunaren mezua, ez zen bakar-bakarra Israel herriaren zago. Israel herriaren zago baita ere, baina munduko herri, arraza, hizkuntz, kultura guztien zen berdin. Eta gaurko festa honek ere gogorazten dugu errealitatea hori. Aita berbera dugula, jangoikoa, eta denak senide bezala sentitu behar ditugula. Horrek ez du esan nahi, norberak bere nortasunari, bere kulturari, bere hizkuntzari erreparatu behar ez dionik. Edo nolabait estimatu behar ez duenik. Pertsona ez da unibertsalagoa berea estimatzen ez duelako. Baizik eta unibertsalak izateko modua da norberak berea ere maitatuz, mantenduz, estimatuz. Eta hori da baita ere nolabait esan genezake Elizaren unibertsaltasuna agertzen zaien bezala. Eliza unibertsala da, leku guztietan, kultura guztietan, denetan sustraitu egiten delako. Eta oso polita da ikustea, mendeetan zehar, misionariek zetoketara joan izan dutela, eta bertako hizkuntzak, bertako mentalidadea, bertako kultura horietanak ikasten eta bereganatzen saiatu izan dira. Evangelioa guztietakoa baita, ez
ezta? Esan genezake halako kosmopolitismo bat, danak garri berdin ditu, baino ezer estimatu gabe ez. Benetako unibertsaltasunak estimatzen du toki bakoitza, kultura bakoitza, hizkuntz bakoitza. Eta modu hortan agertzen zaigu jaunaren salbazioa ere. Leku bakoitzean sustraituta, toki bakoitzean bertako, aldatu gabe mezua. Mezua berbera izango da baino, bai egokituz, mentalidadera, garaietara, lekuetara. 2000 eta gehiago urte, igaro dira Jesus etorri zenetik eta bere mezua bera da. Baina egia da bizirik dagoela mezu hori. Horregatik, garai guztietarako balio du eta egokitu egiten da garai bakoitzak dituen premietara, kultura guztietarako, berdin, esan genezake, Australiako aborigenentzako eta Hego Amerikan handetan dauden indigenentzako, denentzako berdin balio du. Eta arkituko badute ere, beste planetari baten, Marten edo Jupiterren edo bizia arkituko baritz, haientzako ere balio izango izateke jaunaren mezua, unibertsala delako, denentzako balio duelako, eta egoera guztietara, pertsona guztietara, garai guztietara egokitu egiten delako, baina bere egia aldatu da. Gaurko egun honetan, hoxe ospatuz eskatzen dugu jaunari bere salvaziori gure gana etor dadila. Gure herrietan mantendu dadila, berak ekarritako mezua, berak eman digun salvamena, eta batez ere berak erakotsitakoa. Gaurko egun honetan oso bereziki azpimarratuz, denok senide gerala, aita berbera dugulako. Aita horrek maite gaitu, nahi dugu bera baita bezala eta gure artea ere elkar baita bezala. Sinisten dut danezen bakar Jesus Kristotik jauna, Espiritu Santuaren bidez sortu eta Maria Birjinak jarri zena. Pontzio Pilatoren menpean ekandua, gurutzean izatua, ila eta miratuko izan zena. Hiperroetan jaitxe eduaren egunean, hien artetik biztu zena. Zeru eta daigo eta jangoiko eta guztiaren eskubidean jarrik dagoena. Han biziak eta hilak etortzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasun
Sartu zera bai jauna, eta sartu asko guzti gareturri. Sartu egizkizu bada hogeita hauek zuen espiritu usuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin bezen. Berak sartu zuenean eta bere gogoz burutzera zegoela, hogei hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Antzaz duen eta jan guztiok hau bere gorputza da, zuentzat emango da. Afaldo berri karizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez. Antzaz duen eta eran guztiok hau bere buruaren karizata da, itun berri eta betikoaren gola, zuentzat eta askorentzat bekatu barkatzeko usuriko dena. Egizkide hau nere horregarri.
egin izan motoruz. Jauna, izan bezala lagun, zure argia non nahi eta beti, oskatu dugu misterio zure garriz sabon ez dago eta maitasun gatsu onartu. Jesu Kristo gure jaunaren betatez, jaun ez duekin, ereka zaitza eta jainko guztiarenak, aika eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bokean.